luzera. Iazki proiektu asko, eskuartean. Berriena museoa, Miluzeko museoa. Zabaldu nahian ari naiz, bai. Bueno, bakizu lehiakide honenak, alako Hall of Fame moduko bat, banatutako zakuak eta bar. Gero, pixkat hori boro hiltzeko nahi nuke gubion argizarizko irudi bana. Ondo? Falta omen argizaria. Kao, Claro. handia gara, horregatik deialdia, partekatu zuen argizaria gurekin. Ez da igual deialdirik finena. Zuk beti botetezu zerronkak. Zuk bota eta... Bidali, nahi duzen moduan, eta egin itzagun, argizarizko ilaski eta antxon. Hala ere gaurrenago libre, eh? Ez, gaur. Neurriak etartzeko, Vale, beste baterako. Gaurre martitzena aratuztiek herri askotan eta gure herrizen ospatzen da, orduen ondo pasa, aratuztietan dabiltzesenak. Behar bezala amaitu behar dira inauteriak, Miluzeko inauteriak, etenik ez duen arren, Koldo eta Iñaki. Beti ereko inauterian murgilduta. Eta, 6. saioa gurean, 1.289 euro irabazita. Ez duetenik, nahi duzueia amaitu edo? Amaitzen espada hobeto. Amaitzen espada hobe. Eta jarrai dezagun dantzan elkarrekin. Bai, ez da? Aldan beste. Vale, fenomeno. Helburuei forma ematen ari gara, noski, Iñakik aipatu zuen, txabola bat egin nahian da bilela mendian. Terrenoak eta ja, leitza inguruan ondo finkatu ditugu. Inguruan edo oinati inguruan. Oraindik zalantzan. Aldan lekuen, oinatin, eta aldan lekuen. Denbora daukagu hortarako. Animo boikote. Asier eta Mikel, ze moduz? Ondo? Bueno, bigarren eguna, gure lehenguzuentzat. Bai. Endaiatik datorre Asier, Mikel Zuitziar bizitzen, esan genuen oi hartzu barra izan arren. Eta honek helburu argi eta garbi, dirua behar dute eskontzara joan nahi dutelako. Mikel, ni beti pentsat, eskontzatan irabazti egiten zala. Deno igual bai, aguainez. Oran ja gauzak aldatu dira, ez da? 2008ko krisisa eta... Ja, igartzen da, ez da? Ezkontza izango da, bueno, betikoa, tradizionala, berria, erritual bat. Ez, zehose pixka diferentia. Diferentia? Bai. Ze zentzutan? Ba, bueno, restaurante eta klasikotik aparte, dorretxe batian eta caterinakin. Ze ondo. Zalo, Ondo prestatute, ondo. Dorretxe batean. Ondo. Bai. Asier, dantzari erropi badako zu, aurrezku eta itxeko? Ni musikaria gehiago. Zu musika? Familia. Zuk aurrezku zo? Hori da, hori da. Ederto. Fenomeno. Ongietorri, mutilek. Eta aurreskua dantzatzeko prest, akaso, Edorta eta Aitor. Ongietorri? Edorta eta Aitor, Aitor eta Edorta, horrela egon inteke ordu luzez. Hori errepikatzen, baina saio bat ere egin barra dugagu. Eta ez zarete zuek berriak hemen ere, Miluzen aurrez izandakoak, ze markak, 14 saio egintzen dituzten. Miluzeko klasiko batzuk. Zalantzari gabe. Edorta eta Aitor. Barkatu, museoan agertuko zarete. Bai. Ondakit argizarizko figuratxoak egingo ditugu, baina, bueno, argi, 11.845 euro irabazi baitzen dituzten, aurreko hartan, poziko eraz. Oso poziko. Ja hori, xautu, inbertitu, zer egin genuen diruarekin? Ba, korrikan, urrengo korrikan, kilometro bat hori segin duen. Begira, zuek biok aekan lankide baitareten, noski? Eta biok joan ginen lekukoari eutxita. Zuentzako kilometro hartuta. Zendo. Bikain. Beste kilometro baterako emango digu, ibilbide berriak? Alabedi. Alabedi! Oso ondo, ba, Edorta eta Aitor, Aitor eta Edorta, Edorta eta Aitor, Aitor. Edorta, ongietorri, bikote. Ongietorri, zepozik nauen, eurek ikustigaz, eta zepozik zuek hor zaudetela jakinda, asteragoa, zaupa! Berba egiteko, solas egiteko, izketarako zemat, era, ditugun? Politak, denak ere. Eguestena, zer da? Asteazkena. Eguena. Osteguna. Bale, bueno. Barikue, ostirala. Ondo. Batu demaika. Bale. Estelena, Martitzena. Erto. Koldo, Iñaki, zeo zer rolakue? Osatu beharko duzue. Aste parea gure lehenengo proba eta pareak osatzeko, badue, Iñaki Maira, hilabeteak, Koldo, ere ezberdinetara, esaten ditugu, egia pare, zuzenak, lotzen ditugun, guazen denpara. A ber, Loraila. Loraila maiatza. Osondo. Kataila. Kataila urria izango da. Ez? Izotzila. Izotzila... Surtarrila. Garagarrila. Garagarrila ustaila. Osondo. Gorotzila. Gorotzila. Azaroa. Bale. Lastaila. Lastaila, otxaila. Ai. Kataila. Otxaila. Osondo. Eta lastaila. Urria. Bale. Ona!
Egutegia osatzeko moduan zaudete, taula primeran onduta lastaila urrian lastoa prest izateko hilabetea baita, beti dago hemen zerikusi den bat, esan nahi den bat, kataila, otxaila, Tiki egiten hain dutenean, zuzen, katuek. arreske daudenean eta otxaila garai hori izaten da, esaterako koldori arramazka ingontzion, otxail bat. Bai. Katemeark, Katuekin badakizu. bai, harreman oso toksikoa. Izotzila, urtarrila, negu bete-betean, izotz giroa izaten baita, loraila maiatzean, udaberrian. Loranile, oso Gatzen no, baitira. Gorotzila, azaroa, kaso jendeak ez duelako gustoko azaroa edo gorotzarekin. Aurra, Nire ximarra hilabetea da. botatzeko Bai, idea izango da. bueno, urre hila ere izan daiteke, orduan nahi baduzu. Eta garagarrila, uztaila, garagarra, zerealari lotuta. Oso ondo, hilabete guztiak, primeran, 60 puntu. Oso ondo! Eta astegunak eta errepasatu behar ditugulen bitxikeria bat, nik Portugal asko maite dut, askotan aipatu izan dut. Bakizu portuguesez, astegunak nola diren? Ez? Astelenetik ostiralera, oso erraza da. Segunda feira, terza feira, cuarta feira, quinta feira eta sexta feira. Alegia, 2, 3, 4, 5 eta 6. Ez zuten horrela aparteko lanik hartu hauek. Oso ondo. Portugaldarrak esan zuten zenbakiekin eta... Ondo? Gabo. Feirarako prest? Feirarako? zuek? Asier, Mikel, lanerako prest? Noski baietz. Bai, ez da? Nordo maira? Ninoa. Asier, badue. Euskal kantariak, taldiek, leku baten, eta bestien euren letretan agertzen dien animalia. Osuz, esan dugu. I animaliak egoki Vale. lotzen ditugun kantariekin, guazten denpora. Urtsintxa. Pantxoa eta peio. Oso ondo. Noski. Txantxangorria. Petxi. Oreña. Untza. Ez? Zaldia. Untza. Kontuz, Ardilatxa. bota Mikel? Untza. Bai, kale edo bale, baina zerbait bota egin behar baita. Pantxoa eta peio, bai. Urtxintxako jamian, Jauzika. Abar, hori asmatu dugu, gero akatxekin punturik ez dugu lortu, baina txantxangorria eta itoiz, egal egiten kantuan, txantxangorria. Oreina eta anari bere kantutegian, lako animali referentziak baditu, zebra ipatzen zuen, oreina ere bai, aurrekari penalak diskoko kantu batean, ardilatxa eta marina gris, ardilatxen herrian, kantu ona, zaldia eta petxi manipulazio estrategiak diskoan kantu baten izena horixe baita, eta ipuinetan kantuan untzak zisnea da beste hainbat animaliarea aipatze ditu. Lauak atxekin, punturik ez. Bueno, baina ideia bat etorri zait, hasi zara nien Pantxo eta Peio kantatzen, Koldo Teñaki bai, koru betaldu monta, Kontuz. Bai. Hemen beti gauz kantaten, Ni edo luze. era batetik, edo bestetik. Ni luze musika da. Jode! Kontuz, kontuz. Antzerki honetan, Hori da. Edorta, Aitor, lanien hasiko gara, bai? Indartxu urduri zauzie, apurtxu bet edo ez? Aportxo bet. Apurtxu bet, Egon apurtxu bira. bet. Erto, nordo maira, Ni. hartu leku edorta Edorta. mesedez. Ba, jakiak alde batetik, Aitor, jaki hauek zer diren asmatu beharko duzue, edorta errezen edo zein den azteko, zeuk ikusi, guazten denpora. Esan? Gaztaina, Fritua. Oso ondo. tipula, Tuberkulua. Ez? azenarioa, Tuberkulua. Kontuz? Ez da ere. Bai. jengibrea, Tuberkulua. Bai, Hori be. azenarioa, Sustraia. oso ondo. espelta, Zereala. tipula, Erraboia. Oso ondo. konbua, Alga. Aupa! Oso ondo. Alga begi. Oso ondo egin oso. Oso ondo Konbu egin. alga, ez? Aitor? Ei, Konbu alga? Ez du adizera ez, sekula? geratzen zan bakarra. Bai, baina dinot, bueno,
Asiako errezetetan eta oso ohikoa, ezaguna. Gaztaina, fruitua da noski, jengibrea, tuberkuloa honekin lanak izan ditugu, baina bakoitza zer den ere azenarioa sustraia da, alegia jaten duguna sustraia bera da, eta tipula errabolla, eta espelta, zereala, hainbat ogi eta egiten dira honekin. Oso ondo, zereal guztiak pilatuta, 60 puntu! Oso ondo! Zoragarri. Ni luzeko abez batza bai, baina orain isil-isilik, Hori baita probaren izena, Koldo, hartu lekuan nahi duzunean, baina ezakipa. Abez batza ez, antzerki eskola, nahi baduzu, hori ere zabalken ezake. Imintzioka, zer moduz. Musikalerako balio digo. Baita ere. Azeitu gorputza, Koldo, denbora. Abeslaria, dantzaria. Bai. Hawaii, kabaret, zirkua, antzokia, eszenarioa. Bai, baina... Beste bat. Apa, Koldo. Charlotte. Charlie Chaplin oso ondo. Bai. Oso ondo egin du hori. Marratzeko da! Pintura eskola, kasu honetan. Zer da hori, Iñaki? Hori zigarro bat. Purua. Ez. Xirula. Petardua. Bero, oie, Bengala. ez? Dinamita. Ez, zer dari? Txistuka. Txistua. Txistularia. Txistularia. Bale. Oda, Marrazki? arraskia. Ondo, denbora bari geratu gara. Eta Sanbodromo batean izan da, Sanbodromoa Koldo. Bai. Zeko Sanbodromoa. Bueno, edorta? Ez duzu ikusi. Bueno, dantza bai, justu samba, bai. Zamba zelan eitzen da. Samba, segunda feira, terza feira. Bueno, ondo, Koldoko ez zer badaki. Vale. Bi, berrogei, dantzan egiteko moduen, oso ondo. Asier, Mikel! Samba gutxi hemen, Bai, gaur kostatzen. Baina horri buelta emango diogu, segituan. Noski bai. Azalparako lekuan Mikelek hartuko noski? Bai? Argi, ez da edonor, dorretxe batean ospatuko baitu ezkontza. Ja, gaur, dorretxe gailurrera iristen garen. Denbora! Marrazen hasiko gara. Boro bila. Zer da hori, Asier? Koiare bat. Ez. Karroza. Bai, oso ondo. Imintzioka? Txaranga. Bai. Ona gainera, Imintzioka? Bai, Mikel? Bai. Mikel, bai. Geldirik ezin da, eratu, Mikel. Hor. Bai? Asier, esan zerbait? Bai, ez zaita korritzen ezer. Normala. Zurien geratu gara. Bai. Marrazu zerbait, ondo pasatzea gati bada ere. Mikel, aprobetxatu. Gonbidatu jendea ezkontzara, nik zer dakit. Wow. Bueno. Mikel. Venga, ondo. Tira, Batzuetan gertatzen dira, alakoak ere, kontzeptuak ikusi eta berezik ikertukoak ez, kaldereroak. Bai, benekin nola, Kaldereroak. Zartagia joz, txaranga bat ere izaten da hor, gero serpentinak eta... Lanpernak, ere bai. Lanpernak esalde izaten, handi batzuk Donostin eta. Ez dakit? Bai, nik uste bai. Lanpernak? Union Artesanakoak lanpernaz jazten diala uste dut, Bai, kaldererotan. Bai. Diozu? Okerrez baldin bana. Mikel, urrengorako gogoan izan, Bueno, ondo. Eta erakutsi dugu, miluzera tarteka sufritzera ere. Badatozela gure lehiakideak. 40 puntu hau pazuek. Venga. Edorta eta Aitor eta Edorta. Ez gara buklea sartuko berriz ere. Nor hartuko du, nor da trebea bereziki mintzioka? Edorta, oso Edorta.
Begira, ja, isil gainera. Bai. Erantzun ere zu egin, gorputz adierazpena erabilita erantzun du. Hori negoziauta dau. Bai, ez da? Ondo, begira, Charlotte. Apa, Edorta, denbora. Zanpantzarrak. Pero, Zanpantzar. Ba, Kapirotea. ez. Ahi, Bai. joarea. Bai, eta? bai. Galdunak, bai. Galdunak, bai. Apa, Edorta beste bat. Marraztu egingo du kasu hontan. Aitor? Irribarrea. Baina osoa. Bai, Bai. bikain. Bigarra marrazki bat. Palmera. Zuziria. Bai. Bai, Edorta? Makiajea. Hautsak. Bai. Purpurina. Bai! Aupa! Oso ondo! Ondo egiten Oso ondo! Aitorrek, zuzen erantzun da egin du. Eta egin nola demontre asmatu dugun. Ez ziren errazak, Ez? Purpurina, nola adierazi hori. Oso ondo egin dau. Oso ondo egin dau. Bai, oso ondo. Eta zuk ere oso ondo asmatu duzu. Onak zarete. Pinpilin pausatik Bai. pasatakuek danok. Azte nagusian. Bai, ondo. Zalantzarik gabe. Lau, 80 punto, pasuek! Itz eskutua. Bueno, hortxe, aldetxuek markagailuetan, baina oraindik puntu asko, jokoan, badue, Koldo Maira, eta hitzen bueltan ebiliko gara gakoak eskaintzen, bidai egiten, eta asmatzen dugun gordeta daukaguna, guazan denpora. Oinetan, Zapatak, txikiagoa, mokasinak, kirolerago, zapatilak, Bale, Bai. okerra, zuzena, bale, Espainet... bai, Zurrengoa, erroa bai. esan dugu. Kopurua, kantidadia, zifra, zamakia, Bale, umeek, amak, eskolan, ikastola, figurak, plastilina. oso ondo. Wow. Apa, Koldo, berri. Ondo, Gustatzen zait, Koldo, ze patxatxua den, jokontan. Askotan presak eta gaizki aritzea baino hobeto izaten bai da. Pentsatu, pista beharrezkoa, umeek eskulanekin plastilina. Gozamen utxa. 80 puntu zuentzat! Asier eta Mikel, nordue? Balo. Badue, Asier. Ia, eskutatuta ditugun hitz asko asmatzea ditugun, eta aldeak murriztu. Sorte hon, guazen, denpora. Provintzia. Gipuzkoa. Haundiena. Nafarroa. Oso ondo. Lehoia. Tigrea. Bale, Idazteko. Liburua. Fin. Luma. Irakurri? Irakortzen dut? Edo... Ez, noski. antz. Bueno. Pasa. Paso. Paso. Iepa. Eixo. Oso ondo. Kopetekoa. Pa, Mikel? Botaz ezer? Guk. Berri. Asier. Kolaluma, zehazteko geratu Noski. zaigu. Eta irakurri, esaten izun, zer horrek ikusteko etzela hori zehazki behar genuena. Gainontzean ondo, Euskal, soziologiaren adierazgarri. Kaixo, iepa, kaixo. Iepa, kaixo! Zematetan hasi irenan. Hala, elkarrizketak, zoragarri, 3 zuzen erantzun da, 60 puntu! Edorta, Aitor, zeuen txandoran, itzeskutuan. Aitor, badu Maira, Edorta ibilizarie, jolasien eta... Egia esan behar dizuet? Bai. Ez, bai. Kontuz? Esan? Aitorrek, esan aldut, Bai, esan. atzo ikusi zuen lehen aldiz Miluse. Parkatu. Berak animatu gaitu, Eta
Berak Eta ikusi. atzora arte ez du programa ikusi. Atzo telebista bat erosi du eta Bai, ez da? Miluze jarri du. Ba, animo, Aitor! Ba, animo, lotxarik, Aitor! Ez da pasaten ezer. Guazen, denpora. Kikara, Katilu, hilabete, astea, gehiago, urtea, Bale? kuleroak, kaltzontzilloak, Bale? gogorra, iguna, besoa, hanka, ezurtzu. ez dakit. Bota? Sendoa, Erdian, ez dakit. bestat. Okondoa. Elisa, Elisa, mezkita. Torri! Bai. Ederta, hobeto paso esati, jarraitzeko. Isilik geratu barik, gero etortzen dalako. Bai. Baina Miluze atzo ikusten hasi izateko, oso ondo, lau, zuzen erantzun da lauro puntu. Markagailu bat, nola dauden ikusiko dugu Trikonen berben aurretik. 180 puntu bildu dituzte Koldo eta Iñakik. Asierrek eta Mikelek 100 puntu momentuz berrendo behi edortzantzat eta Aitorrentzat. Eta Triboren berbak. Ateioka eta atia zabaltzeko prest. Balenengo taula, badator. Denpora. Ume alaia eta jostaria, araitz betelun. Txitxauna, Ume alaia eta jostaria, araitz betelun. Txitxarroa, Zainketa ardura, saran. soinua, Asperen egin. manu egin, Asier? Ume alaia eta jostaria, araitz betelun. Txitxarroa, Zainketa ardura, saran. soinua, Asperen egin. asestu, Agindu. manu egin, Xautzailea tolosan. hartatxuki, Ume alaia eta jostaria, araitz betelun. Txitxarroa. Zainketa ardura, saran. Soinu. Soinua. Baina, lehenago entzun dugu gongaren soinua. Kanpo geratu da beraz. Aurrekoa bai, Bat ondo eman da beraz. 10 puntu! Eta Asier erantzuten, zeu hasi bebai, bigarren tabla zeuenetik abiatuko da. Venga, eutxi, oazen, bigarrena denpora. Pertsona urduria, Bolibarren. kankinka bara, Pertsona urduria, Bolibarren. Sustakatxa. Iguina, nazka, musikan. Laga. Edorta? Pertsona urduria, Bolibarren. Sustakatza, Iguina, nazka, musikan. pagua, Okertuta, Bermeon. kankika bara, Itxura aldatu, eraldatu. bestetu, Utzi, laga, erakarpena. tiradizoa, Ate faltsua, Gernikan. albantzetik. Aupa! Hor nabaritu da, Edorta lehenagotik ari zela, Miluze ikusten. Edo? Zu eren egun hasi zinen. Akaso. Puntu! Jarruan dara mate. Bai, eza. Borbor. Sena. Bizotzetik erakarrie. Bale, Edorta, erantzuten zeu lehena. Vale. Beste danakadi, erreboti badau. Guazen, Edorta, denpora. 3. tabla. Barometroa, ondarroan. Palamatroa, Ostadarra, Beizaman. ostilika, Arrotu. antu, Lugorria, Erronkarin. lugorria, lantzutea, Bizkorra, Fina, Legazpin. perkasa, Guztiz egokia. aproposa, Bihar amunoz ez doan. Venga. Venga, guazen! Adierazpenik egin nahi duzu, Edorta? ez. Ez da beharrik ere, Hau da, erakustaldia beste 100 puntu! Markagailuak! 180
puntu bildu dituzte. Koldok eta Iñakik Bilbo zarautzen, Hendaia Itziar, Nasierrek eta Mikel Ekendamar, Zeberio itzultzabetzen, Edortzak eta Aitorrek 20 puntu. Eta gure lehen guzuak, Asier eta Mikel, bigarren saiora heldu. Dirurik ez du irabazi, tamalez? Eta metxe bukatu da, zuen ibilbidea. Baina esperientzia bai. Esperientzia bai. Bai. Zer erakutsi dizu, Asier, Miluzek, bizitzan horrela baliagarria denik? Hombre, ez, Nikola kurioseak nola zen hemen telebista atzeko... Dase musik ikusizu? Ondo, gustatu nau. Oso ondo, zora garri, Mikel, hemendik aurrera, mira, beste proiektuari helduko diogu, ezkontzari. Igual dorretxean beharrean etxe aterian eskondu dago. Dorretxe txiki batean. Ikain, Mikote. Mila esker, Eskerrik asko, mutilei, eskerrik asko. Eta lehiatzen jarraitu horretik, galdera ilaski, eta erantzuna baiezkoa delakoa nago. Erroman, izan zara? Bai, zeiri zelagarri, bai. Jateko moduko iria, jateko modukoa. Bai, Ez dakit izan zara bertako jatetxe japoniar batean. ez. Ez. Pizzerian. Bai, ez da, Bai. behin joan da. Trattorian. Jatetxe japoniar hartan, edo haietako batean, izan dira Martin eta Kima, eta okerrez pagara, hemen Hau eskainita platoan, dago koldori. platoan dagoen Zuzenien. beste norbait ere, bai. Jatetxeak izena baitu 16. Koldo, konda eguzu? Bai, aurreko miluzeko aldi batean, gu erroman egon da, eta autobusen geltoki batean, hori kartel hori bera Ikusi zegoen. zenuen? Ikusi nuen, bidali nuen, eta lehengo programa batean... Kontatu zen zenigun, bai, Bai. kamisetarena eta iritsi barri, bitu zazpiki hau, erromatiko bai. Polita da, hori da. Hemendik Zuek ere badago. aurreko edizioan izan, eta Bai. honetan ere jarraitzen duela. Bai. Bertan izan dira, esan bezala, Martin eta Kima, argazkia bidali digute, eta osatu gu informazioa, amak, hama edo, japonieraz kosta esan nahi du, eta seik berriz polita. Ai, zer Kosta erra. polita, dena delakoa. Zer erra? Sei. Oso politak zuek ere. Seiak, denontzat. Oso Eta Martin eta ondo. Kimari, eskerrik asko. Ikusi dugu. Esker, bai. Jama zei, neure herririko balizo da honek. Zerotik hasiko gara, bigarren fasea selkatuta. Koldo eta Iñaki, ondo? Bai. Eta Edorta eta Aitor, Ederto? Triboren berbak eta erakustaldia emonda. Ondo zauzie? Bai, Bai, bale. Barri, bautxi horri. Gaur ez dut aparteko aipamenik eginik, inauteri kontoi buruz eta bukatu egingo dira. Ja, tira! Niretzat ez. Ja, Gaur, bai. badaukagulako altzut erakutsi gauze bat. Sorpresa bat. Bai? Geroko da, Inauteriak. Oraindik ez dira Inauteria bukatuko dira bihar goizean. Edo eguardian, bateraki. Sanbodromora gu gauez, ja. Zalantzari gabe. Eta bitartean, jarrai dezagun inauteriei buruz hizketan, eta definizioekin jolasean, inauteriei lotuta, gaurkoak ere, ados, lehenbizikoak oldorentzat, denbora. Batez ere, Kandelaria inguruan jaten den Bretainiako jakia. Krepa. Ondo? Krepea. Uztaritzeko inauterietako jaialdia. Tartxarro, ez dakit. Bai, bota? Mar... Pista, amaitzen da, aro. Aro. Ez? Ez. Artzaro. Artzaro. Inauterietan etorkizun luzerik ez duen lastozko panpina. Zanpantzarra. Bikain, baldar ibiltzen den lantzeko pertsonaia. Ziripot. Tripot. Ituren eta zubietan tunturroa buruan ateratzen direnak. Joaldunak. Joaldunak. Mutuak ateratzen diren herria, berriz? Unanu. Unanu, ondo. Mutuek ikusleak xaxatzeko daramatena. Makila. Makila. Artza kalera ateratzen den eguna. Aste artean. Beda, terza feira. Goizuetan, inauterietan egiten den dantza. Ufa. Ufa. Zagi. Bai! Bai! Sartu bat! Zagi dantza, oso ondo. Erdo! Dantza dantzako moduen eurepe bai, 80 puntu oso ondo. Eta hasi egin dira gainera. Zagi dantza. Polita. Un zagi ardoa edan da dantzan amaitzea. Zagi handi bategaz? Bai, ez da? Bai. Begira. Edorta eta Aitortzuek dantzan, Eskaxa. eskaxak. Eta Ni inauterietan? behintzat. Inauterietan? Inauterietan are eskazagoa agian. Bai, Ni ari nahi zonai, orain dantza plazan, eta barikuero, Joaten zara? herrian, Zeberion hasi da Bai, dantza plaza. Euskal dantzak? Bai? Oso ondo. Oso ondo. Oso planona. Definizio asko asmatuta egingo diguzu erakustaldi bat? Ikusiko. Ikusiko dugu. Nik lagunduko etzut. Az gaitezen, hortarako. Edorta Aitor, guatzen lehenbizikoa, denbora. Hiriburuko kaleak musikarekin zeharkatzen dituzten egitura handiak. Zu,
Edorta, bai. Egitura handiak, musika... Erraldoia. Ez, kalea marrena, egiturak dira. Karrozak, lantzen lastozko erratzekin ikusleak xaxatzen dituzten pertsonaiak. Paso. Ezin da. Ah, vale. Zideek, ez. Zaramaren kantu bat ere bai. Sasatiak. Akatiak. Txatxoak. Borladun, txapela eta makilekin inauterietan ateratzen diren dantzariak. Bai, Edorta. Probatu. Borladun txapela dute. Kaskarotak dira. Mozorroa prestatzeko behar duzuna. Irudimena. Bai, horixe. Zuberoako maskaradaren lehen zatia. Barrikada. Dantza gutxi, Kostatu zaigu, baina bakarrarekin 10 puntu bildu dituzue, bale? Hieroglifikoak, Koldo eta Iñaki. Ondo? Bai. Erantzuteko prest? Gogotxu? Baita. Ba, guazen, lehenengoa. Denpora. Veganoek ez dute jaten? Giarra. Bai? Irugiarra. Oso ondo. Beso bat ikusten denuen giarra markatuta irugiarra. Jainkoa, irugiarra. Egia da, zorionez, bertsio veganoak eta asko garatzen ari direla. Bai. Ze gustatzen zaigu, bueno, nero ni behintzat. Zer? Irugiarra. Ah, bai. Claro. Tira, animaliak errespetatuz ere jama daiteke, beste bideo batzutatik hartuta eta... Ah. Bai, golari naiz gehiagin nire iritzien. Bale, ez. Ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Non pasako dituzu oporrak? Ania... Ze ikusten da? Indian. Ez? Aian. Ze ikusten da? A. Bat erantzunen zati. Bidanian. Ez. A? Ian. Aian. Ez. A? A. Ikusten genuen. A. Berreketa bat da. A. Ber-ian. Aberrian. Ostra. Ian berreketa horretan eta A. Ber-ian. Aberrian. Abertzaleek bertan pasatituzte, oporrak. Non bestela. Aberrian. Nik bai. Bai ez da? Bai. Bueno, gero erromara ere joaten gara eta. Bai, Gure aberria da, ura ere. Bai. Euskaldunek munduen, bai. 16, bai. Txalo bero bat. Bai, ondo. Hirugarren hieroglifikoa. Agian larregi ematen ari neure iritzia. Hirugarrena, denpora. Olerkari aparta zen. Zuzia... Balelo. Ez, da orka. Zia bai. Zuzia... Errezia... A ber, zu ez. Bai? Garzia... Bai? Lorca. Garzia Lorca, bale, Lorca. Zua erogarra askotan agertzen da Garziaren ikurra Garzia eta Lo Orka. Orka lo zegoen, Garzia Lorca. Zeu Koldo gu ez dutzeko egin duela, hau ere. Markatu? Gu ez dutzeko ez dut egin. Maiera arte itxaron. Ondo ez dututa, baita markagailua ere, 2 zuzen erantzun eta 60 puntu. Oso ondo! Hieroglifikoak, Edorta Aitor zauentzat bai? Ondo? Trebetasuna galdu barik? Ikusi beharko dugu. Honetan bai. Lehen esan dit Edortak gogaituta dagoela ja bere hitzarekin, edo bere izenarekin markatu egin lago hitz jokuekin. Ederto Edorta eta... Bai. Edorglifikoak. Vale. Bai, berria da bintzat, ez? Hasi, ilazki barkatu, Hori nek gehiagitze egiten da. Ez, kaldera batakot. Nahi zu parrandan etorri gaur nigaz? Bai. Egun hona datozu gaur. Etorri, gero. Lasai hartu eta gero etorri nigaz. Lehenengo hieroglifikoa, denpora. Txikitan egunero ikusten nuen... Agureak. Ez? Aititeak. Ez? Zahar... Bai? Zahar... Zemat? Bizarra. Bizarrak. Txikitan egunero ikusten nuen? Bizar... Nolakoak? Bi gizon zar, bizar gorri. Bizar gorri. Bizar gorri? Bueno, Lan izailen egin duzu eta? berotzeko, Bai. izan da hau, Ea. kokatzeko, ja. Burua hieroglifiko modura jartzea, oso ondo. Eskerrik asko laguntzagatik. Lagun. Hortarako- Bigarren hieroglifikoa, denpora. Nik arroza.
Asko sinisten dut. Asun bat... Batasun. Bai, bai. Batasuna, bai. Batasuna, batasunean. Oso ondo. Bai. Asko sinisten dut, bat eta asuna genituen japiezak, bueno, asmatuta, bat asunean. Oso ondo. Zoragarri, Ondo edorta. Ederto, Ai gaiztua. Hirugarren eroglifikoa. Badator, denpara. Nori hitz egiten dio kilkerrak. Bai? Pitxori. A ber, pinzer. Pio. Kilkerra. Pinotxo. Nori? Pinotxori. Vale. Ikurrean pizamakian txori. Pinotxori. Hau, ipuñaren zati hau, azutan eugaina? Kilkerra, Pepito Grillo. Pepito Kilkerra. Guau. Segulakoa. Nogaz gogoratzen zara, Pepito gaz. Nigo bandut mulane bazuela kilker bat. Kilkerrak naztu ditut. Baina, bueno, zuek oso ondo. Asmatu dituzu ezen bat, edorta? Bip. Beraz? 60 puntu. 60 puntu, ondo! Lantzaiak lehenengo. Lantzaiak, egia. Edortak esan du, puntu erdiak. Lasai! Esaldi bihurriak faltaba egitera oraindik ere. Bai, Puntu asko. Eta, komo dina, jokoan. Koldo Iñaki zuekin hasita. Bator, lehena. Demora. Ultzamaldea. Bai? Eskualdeko. Eskualdeko. Biztanle. Eskualdeko. Herri. Gutxien. Guztien. Artean. Biztanle Gutxien. dituena da. Bai, hori xe. Mikain. Oso ondo. Oso. Hasi gara kokatzen. Hori da. Ari dira, ia izkezan, Eski. Ultzamaldie. Ez dut erabakitzen ari direla, gero Kokatzen. etorri edo ez gurekin, parrandara. Bai, Ja, jokoa, zuta erabak. Ondo. Bai? Bokalak? Preste, Bikote? Denbora. Herriak. Herriak? Bereziki. Bereziak. Berezko. Berezkoa. Berezkoa Duen. Askoren. Ez da A, bi bokal, ese aurretik. Euskara. Euskara. Aurretik bokal bat, ez da, Aldaera bat. da bertan. Ez zaigu sartu, baina bai. Ez da sartu. Ez da sartu? Ez da sartu. Kago en la leche. Bai. Lastima. Ez da sartu? Ez. Ez. Pozik esan de bainera, Ja, galderi zen, benetan? Ja, Jon Gong. Baina entzun duzu, eta irakurri ere bai. Beraz, ondo gogoan izan, eta ekin urrengoari, denbora. Bastan, Ez? Iruñetik. Hogeita bost kilometrotara dago. Eta bastan mugakide du. Ez? Eta mugakide. Ez? Eta? Bastan? Du mugakide. Bai. Oso ondo. Vale. Izan daiteke hau, izan daiteke bestea. Honena, urrengo esaldia asmatzea Koldo, bai. Zearizara hor hipotesiak botatzen eta. Bokalak orain, ados? Guazen. Denbora. Mielotxin. Eta ziripot. Aurkituko dituzu bertako. Zer? Inauteri. Bai? Ezagunetan. Vale, oso ondo. Ezagunetan. Hiru Koldo Iñaki oso ondo 80 puntu, eta Ultzamaldea eskualdeko herri guztien artean biztanle gutxien dituena da, Iruñetik 25 kilometrotara dago eta bastan du mugakide, Mielotxin eta ziripot aurkituko dituzu bertako inauteri ezagunetan. Non gaude? Zer ari dira? Agarra jotzen gainera? Lantz. Komo dinaiokoan ikus dezagun? Oso ondo! Oso ondo! Lantz, ederto. Bai, ondo? Bai. Pulsa horra dakot. Gusten, edorta, hasi gara hau ostiralero Zebiriora joaten. Horlagorik gerta ez dakigun. Ja, deskordinatuta emon. Oso, nire errua izan da, sentitzen dut. Lantzeko inauterietan, abesti hau, dantzatzen duzu, Tabatan. Pasaden barikoan hasi ginen. Baina nik bueltekin... Esan duzu joaten naiz ostiralero eta ostiral bakarra daramazu, edorta? Honekin hasi ginen pasen barikoan, ibi gara... Justo horrekin? Bale. Bai, subiroko dantzak eta... Ondo. Eta, nola da? Tapatan. Bat eta bi. Bat da bueltira besti atzera. Ados. Egingo dugu gero, Orain esaldi bihurriak eta gero dantza bihurriak. Edorta, Aitor, lehenbizikoa, denbora. Landarek... Ez? Baitzek. Ez? Gizakiokin.
gizakiokin lotzen. Lotzen badute ere. Lotzen dugu. Eta lotzen dugu. Baina zuaitzek landarekin eta landarek eta zuaitzek ere badute. Hori zen esan dia? Bai. Bale, segundu batera geratu gara. Demoraz kanpo. Arrastu hartu. Gizakiokin lotzen dugu, baina Bai. Bizixiago hasita orain. Bai, demora agortu horretik. Bokalak, demora. Bere... Bere. Eza bere... Bera. Eza bera... Beri. Eza beri... Egiten denean... Bero egiten duenean... Bero egiten duenean... Bateko... Eza ba... Eza be... Bi eza... Betiko... Botako duzu... Bero egiten duenean botako duzu, arrastoak osonak dira. Bai, badago. Bai? Hemen utzi nahi duzu, planto egin nahi duzu? Ez dut komodine nahi, venga bai. Ez dago, ez da. Urrengo saldia. Demora. Bezarka dezu... Ez? Musu. Ez? Atsegin... Ez? Hau. Edorta Aitor, ez? Duena... Ez? Edorta Aitor, ez? Ez. Ez, oso no? Ez. Ez. Ez da. Ez da. Ez da. Ez da. Ez da atseginena. Ez da atseginena. Ez da atseginena. Zeo zer, honekin. Segundu polita pasaitu horre. Ez da, ez. Tira. Baina oso ondo zabiltzie. Ai. Ez da ez. Ondo, txalo bero bat, Ez da ez. Eta bai bakarrik da bai. Esan dute, listo. hau ondo gogoan. Gera da dila. Eta argi. Kampaina egin dugu oso ondo, Kampaina egin da, orain egin kampaina pixka zuen alde ere. Ados, eta irabazi puntu batzuk aldela. Bokalak, demora. Gorri... Aurretik bokal bat. Agorri... Ez da. Egarriak. Ez, Egarririk. Kenduko. Ez duzunarren. Jo, oso gogorra izan da. Asita, denbora da. Biak horrela. Erregeioak ikusi dugu. Ez dugu punturik, banatzeko. Komodina jokoan eta galdera egin behar dugu, Edorta Aitor. Zer? Pista satitxuekin, zeri buruz ari gara? Izerdia. Izerdia, ikus dezagun. Oso ondo, komodina, bale. Oso ondo, Ez da atseginena, hau duenari musu edo besarkada bat ematea, eta bar, bero egiten duenean botako duzu. Aitor, baina ez zigortu, zuen burua ze txarrak eta esaten ari da, ez? Oso txarra naz. Ba nintzen oin dela marrurte, oin bai. Bueno. Aitor ona da ez da ona? Ona. Jo, txalo ona! Horra, hau. Men lehiakiak behar ditugu pozik eta alai, Bereziki zuek beharko duzu eta sokatirara bidean, Koldok eta Iñakik 230 puntu eta komodina, Edortak eta Aitorrek 70 puntu eta komodina. Ondo! Betaurreko epilen ator, sokatirara kontuz, Igual honekin egingo, gaur, sokatirara goaz. Puntu alde nabarmena, baina hemen puntuek dantza egiten dute, puntuak lapurtzeko aukera egoten da, Edorta Aitor zeu kasiko zarete erantzuten, lehenengo erantzun hartuko dugu kontuen. Aztarri bili, prest? Guazen, denpora. Zein erakundek antolatzen du txiotesia lehiaketa? Ueuk. Osondo. Koldo denpora. Legendaren arabera, egurrez egindako zein animaliaren barruan sartu ziren greziarrak Troia hirian? Zaldia. Bale. Edorta Aitor, denpora. Asiako zein herrialdek du populaziorik sakabanatuena? Mongolia. Bikain. Koldo Iñaki, denpora, ze instrumentu jotzen du imuntzo eta beloki bikotean belokik? Soinua. Panderoa da. Noren leloa da, geroa. Alferra, zein koloretakoak dira Avatar filmeko nabi izakiak? Urdinak. Bale. Azar bat, asko aipatu izan bai ditugu. Gero alferraren leloa alegia, 53 puntu. Galdu ditugu. Edorta Aitor, pixka bat horrekatzen ari da kontua, Beraz, eutxi horri. Guazten, denpora. Zenbat eraztun ditu Audi automarkaren logoak? 4. Osondo.
Denpora, Koldo Iñaki, zein hiriburutan du egoitza nagusia Azkue Fundazioak? Bilbon. Bale. Edorta Aitor denpora, zein da ilegorri gehien bizi den herrialdea? Irlanda. Oso ondo. Koldo Iñaki denpora, zein erakunde publikoren leloa da Emanta Zabalzazu? Euskaltzaindia. EHU, zerrez egindakoa zen Grim anaien ipuinetako etxerik gozoena? Gozokiak. Txokolatezkoa, zein errekatan egiten dute burgin almadien jaitsiera? Eska. Bale. Eta almadien pare batera eta bestera puntuak hemen, Aurre hartuta, Edorta eta Aitor. 56 segundo. Komoina ere badaukazu beraz puntu gehiegi galdu baino. Erabili. Edorta Aitor denpora, zein esploratzailek eman zion izena Amerika kontinenteari? Ameriko Vespucio. Bai, Ameriko Vespuziok. Koldo Iñaki denpora, zenbat Michelin izar ditu Juan Mari Arzakek? 3. Bale. Edorta Aitor denpora, Gipuzkoako zein herritan sortu zen Katxiporreta proiektua? Lasarten. Lasarte horian bikain. Koldo Iñaki denpora, zenbat aulkirekin bukatzen da aulkilokoa? Bakarrekin. Bai? Edorta Aitor, denpora, Lapurdi barrualdeko zein herri da ezaguna bainu etxengatik? Kanbo. Bale. Koldo Iñaki denpora, zein gailu erabiltzen da gorputzeko temperatura neurtzeko? Termometro. Bai? Edorta Aitor denpora, zein da hego hemisferioan ekainaren 21 aldera azten den urtaroa? Komodina. Hego hemisferioan negua. Oso no. Komoina erabili dugu. Hortxe erdigunera gerturatzen ari baitzen jasoka. Eta Koldo Iñakiren ardura orain, puntuei eustea. Zuek ere komoina okazue. Gogoan izan. Denpora mutilek, denpora. Zein koloretakoa omen da hegazkinek eramaten duten informazio kaxa? Komodina. Beltza? Beltza, beltza. Erdinda. Edorta Aitor, aurrera goaz eta denpora. Zein Europako hiritan sortu zen, jaio zen, Jon Mirande idazlea? Parisen. Parisen, bikain. Koldo Iñaki denpora, nola ibiltzen dira txakurrak esaera zaharraren arabera? Ortosik. Bikain. Edorta Aitor denpora, zer izaten zuten eraikinaren erdigunean Andaluziako etxe tradizionalek? Patioa. Bai. Eta patio egitako freskura ere eskertuko genuke guk hemen. Hau dau giroa, hau dau tentsioa, 4 segundo besterik ez. Koldo Iñaki, animo. Denpora, zenbat kanpaika da entzungo ditugu gaueko 9etan Tenerifen? 9. Ikusgarria benetan, haze sokatira, non abiatu diren Edorta eta Aitor, eta irabazi ez baina gertu zineten beraz bejon deizuela, baina noski, denbora bukatu denerako Koldok eta Iñaki 162 puntu, Edortak eta Aitorrek 128. Bueno, ondo! Estrainaldi ona, etorri, leku hartu, Edorta Aitor, zemuz, bigarren txanda hau, miluzen? Ondo, ezberdina, aurrekoarekin alderatuta bebai. Baina, ondo, tartetxu bet egingo dizue gurren gube bai, Ez utxik egin, hau pasue! Begote! Klasiko bat, hau esatea ere, ez dute aurkeztenik behar. Koldo eta Iñaki, miluzen aspaldi izan ditugun tiralari onenetakoak, ze arerioak ere ziren makalak gaur, Ziren bate makalak. Gertu izan ditugu, baina zuek aurre hartuta 162 punturekin, hau gora eta gora doa. Zuek pilautako diru kopuru alegia, 1.451 euro dagoeneko. Oso ondo? Haze txabolak! Ez ote egun leitza herri osoa, erosiko azkenerako, argi, zakuan diru gehiago baitago. Gaur jokoan 13.757 euro. Asko da, 13.757 eta piku edo bai, 1.600 ja eskuratuta. Asmoe basalako Koldo, bidaitxu bat egitea. Bai, hori New Zealandera joateko asmoak genuen eskondutakoan, baina garesti egia zaldata, atzera egin genuen. Hor dau, atzeratuta plana? Egun eskontzan ez genuen nirua erabazi, Galde egin genuen. Hori bai. Jatorrak izan ziren. Bueno, Zelanda berrira, senarrarekin esate baterako Koldok, bidaia, Iñakizu? Orain pentsetan nabil, semia joan behar da uda partian eta estatu batuetara. Hilabete batez, eta
Eta, hor laguntzeko... ondo, laguntzeko edo zeu gehitzeko bidaire edo ikusiko dugu. Igual bera gehituta deziozu lagunduko, ez da? Nahiago daitaz. Zu eratu. Bidaiatu egingo dugu. Gaurko zakuaren bilan, banderekin egingo dugu jolas, gaurko zakuaren bila. Guazen, finalera goaz, zakuaren bila. Gaurko 3 eremuak, Koldo Iñaki. 2 kolore, 3 kolore, 4 kolore. Hainbat herrialde, aipatuko dizkizuegu segidan, eta haien bandera gogoratzen saiatu beharko duzue. Izan ere, 2 kolore, 3 edo 4 dituzten asmatu beharko duzue. Zakua, etxera eramateko. Sorte on, eta lehenengo bandera, Azerbaijan. Ez dut hiru dauzkala. Hiru dola. Bi. Ez dauka... Berdia eta gorria. Baina hori Marokoko ere bada. Ez dauka triangelu bat. Joko zerbait. Eta zera, ilargi erdisa eta... Bai. Horako bat. Igual hiru. Igual hiru. Hiru. Hemen, a ver. Irak. Hiru baitara. Txuria, beltza eta... Bai. Angola. Eko pila bat. Lau, igual. Beltza, horia, gorria eta... Idari pez. Bai, ikan nuke... Hau idari peznik. Bai. Eko metalita bat eta... Bai. Hiru edo lau. Beltza, gorria, horia... Gordina edo. Ez que ez dut pintatzen buruan. Bai, da, beltza, fondua, eta gero dago metralleta bat, eta egitaia, eta gora... Bai, oso... Eta metralletan koloria eta hori kontuan hartu beharko da? Orduan lau kolore. Ja. Bai. A ber. Australia. Urdina, txuria, eta gero gorria. Osa dago Bretaña handikoa, hor hiru, gero ez dira errepikatzen. Dago gero urdina hori, Bretaña handikoa, gero urdina, eta gero izarrak. Bretaña handikoa. Bretaña handikoa dauka urdina gorria, eta txuria. Eta zuria. Eta gero urdina, eta gero dago izarrak, baina ez dakit txuria. Bai, orduan hiru. Diru asko jokoan. Pentsakor, Koldo Iñaki, Eskozia. Irlanda. Irlanda hiru. Hiru. Bai, hiru. Galdera bat. Ez da kontuan, oza, armarria baldin, armarria egotia dago... Koloreak. Koloreak, banderarenak bakarrik. Ja. Armarria barruan badauka, koloreak. Bandera osoan zenbat kolore dauden. Vale. Azkena, Kanada. Hor bi. Kanada, bi. Ez da erraza, Ez da bat proposatutako jolas hau, irudikatu arren esan dakoa. Eskoziak baldin baduko armarria, orduan ditu lau. Hori dalako proposatutako ariketa, etxean be danak egongo die geuri begira eta pentsakor. Armarri hori beti dago, edo ez? Bai. Igual ez. Australiari 3 kolore jarri dizkiogu. Zuzena da? Irlandak? Australiak. Eta bere banderak erresuma batuko banderaren kolore berbera baititu, urdina, gorria eta txuria, zuek aipatu moduan, eta irlandarrenak berriz ezkerretik eskuinera, berdea, txuria eta laranja. Laranja. Ez gorria, badezpada. Eskoziako bandera. 2 kolore? Kanadako bandera 2 kolore? Oso ondo, trukakia.
derbi baten pare, bi bandera hauek, eskoziarrenak. Kolore txuri urdina, Kanadarrenak txuri gorria. Eta gero ditu izarrak, eta igual izarrak dira berdiak. Baiat. Zalik, Behintzat hori asmatu du. Vale. Eske horrein ikusi dut. Vale, pues Irak aldatuko dugu lau koloretara. Trukaki erabili eta Irak 3 koloretik 4 kolorera. Izar berdiak. Ez dakit nik hori. Pasatuko dugu. Irudikatzen duzu Iñaki bandera. Irak aldatu egin dugu 3tik 4ra. Aldaketa zuzena izan da? Oso ondo. Eta izarrak baino letrak. Izan ere Irakeko banderak. Letra dira. Eta dituen koloreak gorria, txuria eta beltza dira, baina marra txuria eden gainean izki berde batzuk. Izkiak. Oso ondo. Zalantza asko, Angolako banderarekin, esate baterako. Irudikatuta buruan? Bai, da beltza, gorria eta gero ditu elementu horiek. Osa, armarrian, pues, pentraieta bat, eta egitaia, eta igual mailua, eta horia seguro. Bai, osa, oso koloretsua da. Osa, 3, seguro, eta 4. 3 seguru, eta 4 kolore Angolako banderak? Ui! Alderantziz egon dira, Angolakoek 3 kolore eta 4 kolore. Azerbaijango banderak oso ondo! Baina beste egun batez. Koldo Iñaki oso ondo! Final eta saio koloretsua eskaini dizkiguzu, Koldo Iñaki. 1.951 euro, Zemat kolore, segi ametxetan, eta... Eizuek, aratuztiek, azken eguna, ondo pakadanok, badakizu ezer. Plazer bata, miluzen zuekin egotie, gauero, eskerrik asko ondo bizi!